Gelditu errokuak, moztu telefonoa. Ez dezala txakurrak ezur gozoaren aurrean zaunkarik egin. Isildu daitezela pianoak eta erredoble mutupean, datorrela zerraldoa jende minduaren aurrean. Zeruan zehar, intxirika eta biraka dabiltzan aeroplanoek, idatz dezatela hilda bera. Usuei, idunetan paperezko txoritxo bana jarri, poliziek eskuak larru beltzez jantzi ditzatela. Ipar, ego, eki zin mendebalde nuen. Nire aste oso eta atxeden egun. Eguerdi, gauerdi, berba eta besti nuen. Gure maitasuna betirako. Izango zelatan nengoen. Oker. Ez dut izarrik nahi. Eguzkia, amatatu eta ilargia ez tal dezatela. Basoetan, inarrea, pasatu eta ozeanoa zikatzea daukate. Dagoeneko, ezin da gauza honik etorri. Datorrena, datorrela.